grabatzen ari garen unean gaueko 8:00 minutu igaro diren honetan, Rekaldek eta Elortzek, Apaolaza eta Arroitaren aurka Antiguan jokatu duten Antiguako txapelketako promesen mailako lehen finalerdiaren analisi egingo dugu. Garaipen erraza lortu dute Rekaldek eta Elortzek, 22 eta 9 emaitzarekin. Partida hasieratik bi gorriek hartu dute norgehiagokaren dinamika, Rekalde oso bizi sakatzen ikusi dugu, Elortzatzean berme handiarekin ez ezik, bi eskuak oso ongi maneiatzen dituen pilotaria dela eta min handia egiten, eta bai Apaolaza eta bai Arroita erabat kantxako dinamika zuzenetik ateratzen ikusi dugu, eta horren ondorioz 14 eta 7 aurreratu dira, benetan alde, txikiena edo horixe izan dela esan daiteke, hor tarteka Paulazak eta Arroitak mehatxatzen zuten partida berdintzeko aukera edukitzeko, baina ez dute lortu inondik inora ere dinamika horretan sartzea gainera. Elortzek ez du pilotari galdu eta egia da Rekaldeko horrez aurreko joko horretan konfiantza handiarekin ikusi dugu abiadura ikeragarria eman dio pilotari, askotan bezala partida elektrikoa egin du bizkaitarrak, baina gaurkoan bereziki Apaolazaren eskuina bilatzen saiatu da, lortu du egin batean, naiz eta Xabier Apaolazak defentsan tarteka pilotak eramaten zituen, baina ondorengo pilota ia beti ahoko zuloan uzten zion Xabier Rekalderi, eta horren ondorioz Arroitak ere asko sufritu du atzeko kuadro horietan, ia ezin zuen une bakar batean ere partidaren dinamika bere gain hartu, eta 14 eta 7 horren ostean jada erabat joan egin dira, 18 eta 8 ere ipini dira aurretik, 20 eta 9, eta azkenerako 22 eta 9 emaitzarekin, esan bezala, asko ere gehiago izan dira Rekalde eta Elortz, eta larun batean promesen mailako final horretan izango dira. Hauxe beraz esan beharrekoa, ondorengo norgehiagokaren analisia ere hemen kirolunean izango duzue, bitartean ongi izan, agur!